Kristina Enea Fundazioak aurten 10 urte betetzen ditu. Pospozik gaude benetan egindako lanarekin. Eta gainera, 9 opari jaso ditugu. Horretikan 10 urte 10 opari kanpaina abiatu dugu. Opari ezberdinak izan dira batzuk, izan dira nolabait fisikoak. Adibidez, pintxo bat egiteko errezeta, adibidez koktel bat egiteko errezeta, gainera gure izena jarri diote, interesgarria, polita. Beste batzuk izan dira espiritua hornitzeko, eta hor sartzen dira adibidez musika, kanta, letrak, bertso batzuk, ipuin bat, adibidez, edo hausnarketa filosofiko bat. Hausnarketa nolabait, pentsatzeko zer dan Kristina Enea Fundazioaren lana, ingurumen aldekoa. Opari guzti hauekin, saiatu gea, eta hau izango da 10. oparian guk egin dugu bilduma bat. Liburu polit baten jaso ditugu opari guztiak, eta zuekin konpartitu nahi dugu. Horregatik bilduma bereziontan, liburu bereziontan agertuko dira jasotako opariak, eta hori zuekin konpartitu nahi dugu, Kristina Enea Fundazioaren eskuragarri, nahi izan ezkeo, etorri, zuretzako dira ere.